Bueno, arratsalde on danai. Opa. Bueno, nire izan orduan anek esan duen bezala Arbilarregi da eta Bikonteken nabilanean azkenengo 4 urte hauetan. Bueno, ni nire formazioz telekomunikazio ingeniaritza ikasitakoa naiz, Bilbon ikasi nun Euskal Herriko Unibertsitatean, eta geroztik nabil karrera bukatu nunetik nabil Bikonteken lanean. Nire lan arloa batez ere dago garraio eta mugikortasun proiektuekin erlazionatuta, eta dira ikerketa aplikatuko proiektuak. Ez da ikerketa, oinarrizko ikerketa hemen komentatu dian adibide batzuk bezala, baizik eta gehiago da inguruko enpresetara teknologia transferentzia egiteko proiektuak. Orduan, bueno, nik lan egiten duten teknologiak batez ere dira, pixkat informazio geografikoko sistemak, baita ere ibilbideen kalkuluak, eta azkenengo boladan ebai gero eta garrantzi handiagoa ematen egia datuen esplotazioei. Pixkat kontekstuan jartzeko Bikontek zer dan, Bikontek Donostin Miramonen kokatutako ikerketa aplikatuko zentro bat da. Ez dakit, nik inotzen, edo? Eta, Miramongo Parke Teknologikoan dago kokatuta. Eta, informazio eta komunikazio teknologietako zentro bat da, esango genuke. Batez ere, pixkat, ordenagailu bidezko grafikoak, visual computing, multimedia teknologiak, eta, arlo horretako proiektuekin egiten deu lana. Eta, hemen behian azaltzeian departamentu hauek dauzkau, pixkat sektore desberdine eta enfokatzea departamentu bakoitza, eta, adibide bezala, industria eta fabrikazio aurreatua, garraio munduakin erlazionatutakoa, biomedikoa ere bai, lan egiten dute baita ere irudi medikoakin eta horien tratamenduakin, beste arlo bada telebista digitala, beste bat pixkat gehiago konputazio grafikoa erlazionatutakoa eta interakziora zuzendutakoa, baita ere turismo eta ondariakin erlazionatutako departamentu bat, eta beste bat, hizkuntza naturalan tratamentua eta pixkat hizkuntzan munduakin erlazionatutakoa. Pasatzen duten nien da, ez? Nik lan egiten duten departamentua komentatu duten bezala, garraio eta mugikortasunakin erlazionatuta dago. Pixkat hemen azaltzen dian aplikazio hauetan egiten duen lan, bat izango litzake adibidez, gidatze sistemetako laguntzako sistemak, ADAS deitzen dianak, gero eta sarriago entzuten ditugu, kotxetan eta ere badaude sistema hauek, karrilez aldatzen zeanean, beak detektatzen zu, eta abixun bat eman agian nahi gabe karrilez aldatu zehalako. Beste bat izan daiteke, azpiegituren eta segurtasunen eta kudeaketa. Beste bat trafikoa denbora errealean analizatzea. Eta baita ere nik gehien lan egiten dutena dira azkenengo 3 puntu horiek, ez? Garraio mota edo modu berriak, garraio kooperatiboa adibidez, eta erabiltzaileentzako informazio zerbitzuak, eta baita ere lokalizazioan oinarritutako zerbitzuak. Eta adibide batzuk ikusteko pixkat nire eguneroko lanean zer gauza topatzen dituten, lan egiten dugu asko datu espazialakin. Datu espazialak dira oinarri edo komponente geografikoa daukaten datuak, eta hemen adibidez ikusten dugun hau da Donostiko bide ezberdinen informazioa, hau OpenStreetMapetik dago hartuta, kartografia hau, eta mapa bezala errez ulertzen dugu zer dan, eta ulertu behar dugu hemen lerro bakoitza informazio ezberdina eduki dezakela. Ez bere geometria bakarrik, baizik eta adibide honetan igual izan leke bide bakoitzak zenbateko abiadura maksimo izan daukan, edo zenbat karril ditu, oinezkoa pasa daitezken edo ez, eta holako gauzak.
Datu hauek nola gordetzen dian, erabat da datu base berezi batzuk daude datu geografikoa gordetzea ahalbidetzen digutenak, eta behaien artean eraiketakin bai. Orduan, hemen eukiko genuke lehen erakutsitako datu horiek, nola gorde daitezken datu base erlazional batean. Eta, datu espazial horiek berezia dira, eta, hemen beste botella. Line string, polygon, multipoint, eta, era desberdina kodifika ditzakegu. Eta, lehen ikusi duen bezala, Donostiko bideoiek, euki ditzakegu segmentuak eta baitaren nodoak, ikusteko datu mota desberdinak errepresentatu ditzakegula. Hemen ikusten ega, nodo ezberdinak daudela segmento ezberdinez lotuta, eta nodo batetik bestea, egon daitezke segmento ezberdinak, bide bat baino gehiago, alde batetik bestea pasatzeko. Eta, ze aplikazio egin dezakegu edo zertan aplikatu dezakegu hau? Adibidez, kalkula dezakegu zein den biderik motxena puntu batetik beste batea juteko. Hemen ikusten dugu, hor goiko puntu horretatik, hemengo puntu honetan juteko bide ezberdin posible asko dauzkau, baina guk adibidez nahiko genuke kalkulatu biderik motxena. Eta orduan, algoritmo batzuk sortuko genituzke bide optimo hori kalkulatzeko. Baina, hau ulertu berdeu ondo zer dan guretzat bide optimoa. Aplikazio bakoitzen edo problema bakoitzen edo enpresa batek eduki dezaken problema ez da beste batek edukiko berdina. Kalkulau dezakegu bide optimoena guretzako baldin bada bide motxena, izan daiteke guretzat bide optimoana izatea biderik seguruena, arrisku gutxi daukaolako. Oinezko batentzako edo kotxe batentzako ez da bide berdina izango bide optimoena. Ze oinezko bat ezingo genuke bi alde autopista batetik adibidez, ez da? Eta, azkenean, planteatu dezakegu ere bai, zein den bide optimoa bai bi puntu lotzeko, edo baita puntu bat baino gehiago elkarren artean lotu behar badeure. Ze adibidez, imaginatu dezakegu distribuzio zerbitzua egiten duen enpresa batek, edo, banaketa zerbitzu batek, ahalik eta distantzia gutxiena ibili behar duela banaketa guztia egiteko. Eta, orduan kalkulatu beharko genuke zein den bide optimo hori. Eta, problema ezberdinaz aparte, euki dezakegu restrikzio, limitazio ezberdinak, kapazitate aldetik, igual gasolina limitatu daukagulako, edo kotxean espazioa limitatu dalako. Eta baita ere, kalkulatzeako orduan, eduki dezakegu denbora luze bat kalkulu hori egin ahal izateko, edo, igual momentu motz batean edo azkar nahi dugu kalkulatu zein den guretzako soluzio baliozko bat. Orduan, batzutan, problema batzuntzako lortu ditzakegu ruta optimo, optimo globala ditze zaiena, optimo edo soluzio honena, edo beste batzutan, igual guretzako nahikoa izango litzake optimo lokal bat. Edo, baliozko guretzako nahiko ona dan soluzio bat. Eta, kontuan eukitzeko, datu espazialakin ze gauza ezberdinak egin ditzakegun, kasu honetan daukagu malda informazioa. Hemengo datu espazial hauek kodifikatuta dago pixelan kolorian arabera, malda handiagoa edo txikiagoa da. Orduan, kombinatzen badeu informazio hau ibilbide bat kalkulatzekoan, saiatu gaitezke, agian, maldarik gutxiena daukan bide bat kalkulatzen. Eta, beste gauza importante bat izan daiteke, oinezkoentzako kalkulatu behar badegu ibilbide bat eta nahi badegu detaile handia eukitzia, adibidez, izan da proiektu europer batean parte hartu duguna, nahi genitun itxuak gidatu. Eta hor, informazio zehatza behar dugu
kartografiana, ze ez digu balio jakitea bakarrik kaleak ze forma daukan, ze eduki behar du informazioa bai espaloiak nondik dauden, zein dian zebrabideak eta non dauden. Eta, orokorrean hori izango litzake. Geruz ezberdinak elkarren artean kombinatu ditzakegula informazio ezberdina lortzeko. Eta, beste pixkat hortik erten da, baina, lotuta donare bai, beste adibide bat ikuseza zuen bai, denbora errealeko informazioa nola jaso dezakegun, ez dut komentatu, baina, departamentuan dago talde nahiko potente bat ikusmen artifizialakin lan egiten duna, liburutegi propioa daukate ere bai, eta gai dia, pasatzen dian kamara baten bidez, pasatzen dian kotxiak, klasifikatu, ze tamainatakoa dian, kontatu, baita ere abiadura detektatzeko, eta informazio hori guztiak gorde dezakegu, eta horren arabera gero erabakiak hartu. Eta, informazio guzti horrekin, zein dezakegu, esan bezala, erakutsi dezakegu era amigable batean edo, esango genuke, ulertzeko erresa dana, grafiko batzukin ditzakegu informazio gordin guzti hori pixkat hobeto erakusteko, eta, horrekin datuen analizi batin, eta saiatu, patroi ezberdinak ateatzen, eta ikusi ea posible da, nola baiteko predikzio batzuk iten, inteligentzia artifizialeko teknikak eta erabilita, saiatu ulertzen zer gertatzen den, eta zergatik gertatzen diana, kongestioa noiz gertatzen den, noiz ez, eta jokaerak aurre ikusteko. Eta, trafikoakin ikusi duen bezala, izango litzake garraio publikoko informazioa nola jasotzen badeu linea bakoitzak zenbat bidaiari ditun, orduero edo eduki dezakegun informazioan arabera, gai izango gineke datu horiek pixkat analizatu eta era egoki batean erakusteko, horrekin datu horiek erabili behar ditunentzako. Orduan hemen adibidez ikusiko genuke, herri batetik beste zein herritara zenbat bidaiari mugitzen dian. Eta, hauxe da erakusteko nekan dena.